Kaixo nere supertxiki maiteak, zer moduz zaudete, zer moduz gaude superfamilia? Gaurkoan gauza superinteresgarri bat kontatuko dizuet. Gaur kanpoko mundua desagertaraziko dugu eta barruko munduari jarriko digu arreta. Zertarako? Ikusiko duzue ze onurak ekartzen dituen barneko pentsamendu eta sentimenduak aldatzeak kanpoko mundua aldatzen duelako. Gure pentsamendua, gure adimena magikoa da. Konprobatu nahi duzu? Segi nirekin, aurrera superfamilia! Supertxikien lehenengo liburuan argi azaltzen dizuet erlijioak, kulturak, hezkuntzak, familiak, sare sozialak, telebistak, irratiak, genetikak azaldu diguna zalantzan jartzea osasuntsua dela. Kanpoko munduan soilik zentratzen baldin bazea, estimulo berberak dituzu eta garunean neuronek zirkuito berberak egingo dute eta bizitzan gauza berberak sortuko dituzu une oro. Arreta kanpoan duzulako eta beti interaktuatzen ari gehalako ezaguna den horrekin. Familiako helduenei, gurasoei gomendatzen dizuet mediku baten liburuak irakurtzea. Joe Dispenza medikuarenak hain zuzen. Oso interesgarria dira zientzia eta materia elkarlotzen ditu eta kristolako aurkikuntzak azaltzen ditu. Erabat gomendagarria. Gaur egun zientziak, hau da fisika kuantikoak, lehen filosofia eta erlijioak esplikatzen zituen hainbat gauza, jada jakintzan bihurtu ditu berak, frogatuak gelditu dira. Galdera hauxe da, ezta? Nik zor aldezaket nere errealitatea? Posible alda ikasi daiteke, entrenatu daiteke, erantzuna baiezkoa da. Zein da gakoa? Barrutik kanpora eraikitzea. Momentu batez, ahaztu egin behar duzu kanpoko mundua. Eta pentsamendu eta sentimendu berriak txertatuz, kanpokoa aldatzen joango da. Materian dagoen guztia atomoek osatzen dute. Ez dakit ikasi ez duten hori oraindik txupertxiki maiteak, baina ikasiko duzu. Eta bestela etxeko helduek esplikatuko dizuete. Atomoen artean ez dago, espazioa dago. Eta gogoratu zaite aukera anitzak daudela. Gogoratu hirugarren buru horretan, ideien mundu horretan, ideien bufete horietan, zuk aukeratu dezakezula nahi aina. Zientzilaria zertaso hartu ziren, esperimentu batean, behatzaileak begiratzen zuenean emaitza horretan eragina zuela. Gauza bat eskatuko dizuet. Badago esperimentu famatu bat, aurrei ere ongi azalduta, erderaz, ez dut lortu euskeraz momentuz, baina ekingo diot horri ere bai, el experimento de la doble ranura bideoa YouTubeen bilatzen baduzue, ikusi eta ulertuko duzue materia nola aldatu dezakegun gauza berrietan edo aukera berrietan fijatuz. Asko gustatuko litzaidake bideo hori zuek ikusten baduzue eta neri elkarbanatzen balin badiazue zer ulertu dezuen, zer ez duzuen ulertu ere eta hemen komentatuko dugu. Zergatik? Botere ederra delako eta hori landuz
kristolako emaitzak lor baititzakegu. Ze iruditzen zaizue, animatuko zeate? Ziur nago baietz, super txiki handi bazealako. Bale? Aurrera beti superfamilia eta gure super txikiak.